Bueno, bi kontu daude. Alde batetik, duela urte batzuk egin genuela Bilboko ikastola batean eskolaz kanpoko ekintza bat, non 5 eta 7 urte bitarteko aurrekin hainbat jarduera egin genituen, modu ludikoan, kantatuz, jolastuz, eskulanak eginez, abestuz, elkarteak ikastolara gonbidatuz, eskola orduz kanpoko, tarte horretan, eta hor erakutsi genuen, hitz egin daitekela adin horretako aurrekin jolastuz eta bizipozez, minbiziari buruz, heriotzari buruz, gaixotasunari buruz, kultura aniztasunari buruz, familia aniztasunari buruz eta denari buruz egia esan. Orduan alde batetik hori eta gero bestalde, aipatu dut lehen ere bizipozan joan garela urteekin material desberdinak sortzen. Eta bi proiektu mugarri edo izan dira, alde batetik mikrodokumentalen proiektua, non elkarte bakoitzak 3-4 minutuko bideotxo batean asaltzen duen bere jarduna, eta baita bizipozaren 20 minutuko dokumental bat ere, eta gero mugarri izan zen beste proiektu bat, izan zen kantu eta bideoklipena. Eta bertan elkarte bakoitzari egin genion abesti bat eta bideoklip bat, euskal sortzaile batekin eta kulturgile batekin azken finean. Esate baterako gure elkartearena, San Filipo elkartearena, zeni San Filipo elkarteko kide ere banaiz, San Filipo elkartearena apestu zuen Doktor Deseoko Francisek eta letra egin zigun Gotzon Barandiaranek. Eta ikusten genuen genuela material pila bat, Irri aldizkarien ere kaleratzen joan diren komikiak, ere bagenituen elkarte guztienak, zenbait elkartek marrazki bizidunak ere badituzte, eta ikusten genuen guzti horrek eta egindako eskolaz kanpoko ekintza horrek bazuela topagune bat hezkuntza formalean, ez formalean eta barrean, eta dano bat grupi esker posible izan zen.